Herri honen eztarritik ateratako irrintzi bat, hori da korrika. Oihu honek 22. erakutsi digu hizkuntza bat ez dela hitzekin egiten bakarrik. Hitzekin eta gorputzekin baizik. Hizkuntza bat egunero hasten delako, egunero berritzen delako. Hizkuntza bat ez delako jaiotzen, egiten delako. Sinestu dezagun euskara ez dela daukagun zerbait, garen zerbait baizik. Eta atera dezagun gure eztarrietatik, Mauriziaren irrintzi baten indarraz. Ekin euskarari, eutzikateari, gora korrika eta gora euskara.